Arantza, amaitu da Berlingo Europako txapelketa hau, ez dakiz sentsazio, nola sentitzen zaren jaurtiketa hoien ostean eta parte hartze honen ostean? Bueno, nire sentsazioak oso onak izan dira, egia esan da, bueno, 56 metrotan gelditu naiz, baina bueno, aurten horiek izan dira nire jaurtiketak, hainbat alditan bota dut 56, eta bueno, oso pozik gelditu naiz. Oso ondo egongo zen 59 hemen jaurtitzea, baina bueno, ezin izan da posible egin, eta bueno, oso ondo gelditu naiz. Hemen familia zeuan, pistako pistako giroarekin oso impresionauta, así que nada. Demoraldia amaitzeko Arantza oraindik geratzen dira entrenatzeko aste batzuk, Iberoamerikar txapelketa hori eta bueno, bertan 59 metro horietan berriro egotea, urtea borobiltzeko modu polita litzateke ez. Bai, bueno, aurten abuztuan entrenatzen jarraitu behar dugu eta bueno, han Perun, bueno, gure sentsazioak edo gure nahi duguna da hori. Agian 57 metro berriro jaurtitzea, 59, bueno, beste hile bat pasata gero da, eta bueno, baina bueno, sentsazioak onak eukitzen badugu, eta hori da, denboraldia ondo bukatzeko. Venga animo denboraldia mailarenetan eta eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei.